Horiek dira aditz partizipioak, alegia. Aditzak izendatzeko erabiltzen ditugunak euskaldunok, euskal aditzari buruz ari garenean. Aditz partizipioak ekintza burutua adierazten du. Hau da, aditzak adierazten duen ekintza burututa edo amaituta dagoela. Ona dentorrela garbineren dendati pasatu naiz, eta Xabiar ikusi dut, bertan. Ni telefonoz deitu diot, baina ez dit hartu. Kaixo, gozeak? Kaixo, Xabiar. Kaixo, Xabiar. Ba, garbineren dendan egon naiz, eta esan dit gure argazkiak oso ederra direla. Horregatik etorri naiz berandu, sentitzen dut. Eta gainera, garbineren dendati pasa aurretik makina bat kontu egin ditut. Albertori gutun bat idatzi diot. Tren ordutegiaz galdetu dut. Hiru txosten idatzi ditut. Aspektu burutua markatzeko eta zehazteko badira beste bide batzuk. Esaterako, maiztasun adiera duen ekintza burutua adierazteko euskaldunok perifrasi batez baliatzen gara. Nik orain arte errotula gailuz egin izan ditut marrazkiak. Susanak marrazki asko egin ditu bere bizitzan zehar. Hori bai, orain arte errotula gailuz egin izan ditu. Gaur ordea, arkatzaz egin ditu. Horrelako perifrasiek, aditzak adierazten duen ekintza dagoeneko burutua dagoela adierazten dute. Xabiarrek ekarritako argazkiak ikusita genezkan. Bai, baina han ez zeuden argazki guztiak. Ez, besteak ez zituen ekarri, denda itxita zegoen. Itxita? Baina ez altzien deitu dendakoei. Bai, joango zela esan da zegoen. Orduan? Ez dakit.